Gaur hemen gaude, dano dakizuen moduan, ba, Katalunian bizitzen ari diren prozesu independentista horrekin, ba, bat egiteko, eta hemendik ere gure elkartasuna adierazteko. Uste dugu hau egin behar zela, egin behar zela. Aurtengo aberri egunak izugarrizko garrantzia izango du Katalunian. Guk uste dugu berriro ere beste urraz bat markatuko duela prozesu horretan. Eta uste dugu jente asko dago da Euskal Herrian Kataluniari begira. Ikusten dugu Katalunia badoala. Katalunian gehiengo zabal batek erabaki duela independentziarako bidea dala hoberena. Independentzia dala hoberena Kataluniarentzat. Horregatik hemendik ere jente asko daude Kataluniari begira. Badakigu prozesu ezberdina direla. Bakotxa bere ezaugarria dituela, bere berezitasuna dituela. Baina uste dugu beraiengandik asko ikasi aldugula geuk ere independentziarako bidea egin behar dugunerako. Eta horregatik uste dugu herritar asko ganera basuela gogoa bere elkartasuna eta bere konplizitatea ere erakusteko. Eta uste dugu momentu egokia zela diadaren aurrean hau egitea. Eta berriro diot, uste dut behar zela hau egitea. Behar zela Katalunian aurrean Euskal Herria agertzea. Ikusi dugu gainera munduan zehar 100 ez dakit zenbat tokitan, hiritan, egin dira elkartasun adierazpenak, kateak, eta nola ez, Euskal Herrian ere. Nahi izan dugu, hiriburu ezberdinetan egitea, ba, jenteari laguntzeko, ba, bakotxe hurbiltzeko tokian tokira, ezta? Eta gaurkoa hori da, azken baten. Ze Katalunia eta Euskal Herriak denbora asko daramate elkarri begira, elkarri gandik ikasi nahian ere. Eta horregatik hor sortu da halako bai begirune bat herribien artean eta baita ere elkartasuna, konplizitatea guzti hori eta guzti horretaz heldu da momentua baliatzeko indarrak batzeko eta baita elkarlana garatzeko ere. Denpora horiek heldu dira. Aipatu dut Kataluniari begira gaudela, bai, da ikasi aldugu, bai, baina gero beste aurrarketa bat ere lusatu nahi dugu. Geurea geuk egin beharko dugu. Besteen gandik ikasi alden guztia, geurea geuk egin behar dugu. Eta holako apostu politikoen aurrean herri bat martxan behar da. Eta guk ere geure herria martxan geuk ipini beharko dugu. Alderdiak, sigla, politikoak, instituzioak, gauza asko. Baina hor atzean herri bat martxan behar da holako apostu politikoen aurrean. Eta horretan badaukagu lana, badaukagu Euskal Herriaren ere lana. Independentzia sakondu, landu. Indar independentista metatu, zare independentista edatu, badago lana, badago seriekin. Gero, datorren diada hori, komentatu dut, garrantzi handikoa izango dela, momentu historikoa izango da, eta bueno, hemendik bai gaur, eta diada horretan ere, nire ustez, milaka herritar euskaldunek ere, gure eskuak ere, naiz eta han egon, gure eskuak lusatuko ditugu, eta gure gogoetan, horko askatasunaren gizakate horretan, biak katalana kapa independentzia horretan gu ere han izango gara, gure gogoetan.